txikia zeanean azkenen, ba hori, beti nahi zu kirola egin, lagunekin egon, eta azkenen ba, eskola kirolak dena juntatze duz. Zen nire momentu ikonena ez, eskolatik atea eta kirola itea jun. Eta nun pentsatzen kirolean gehien bat, pentsatzen nun ba, ondo pasatzea, lagunekin egotea. Ni txiki-txikitatik egia esan kirol mota pila bat inditut, judoak inazin nintzen, igeriketa indet, eskubaloia, rugbia, atletismoa, pila kirol pratikatu ditut, eta azkenen bakoitzak emate izu gauza diferente bat. Eta gaina adine horietan ere bihatzezuna dela ondo pasatzea, ere konturatzen zea zer den gehiago gustatzen zaizuna, zer den gutxi gustatzen zaizuna, adibidez eskubaloia enun ezagutzen. Oain bai konstientzeko naizela, ba, horrek ere irik ezizkiala bideak ezagutzeko kirol berriak eta hola. Kirol horietan normalean ez dira kirol individualak, beti kirol taldeko kirola dira. Ba, hor balore asko daude, elkarlana batez ere danok batea leku berdina juteko, danok batea ba, ordutegi batzuk finkatzeko, azkenen horrek bai bizitzarako gero gauza asko emate izkizu. Talde lana eta eskuzabaltasuna batez ere. Biela gauza batzuk momentu hortan etzala konturatzen lantzen dituzula, baino gero aurrera begira bai asko lantzen diela. Gauza guztia probatu, gauza guztietan parte hartzeak bai egiten dizu esperientzia berriak bizi, bai zuretzako, zure familientzako bai, azkenen gurasok eta familia atzen dituzulako ba, partiduak ero momentu horrek ikusten. Nik uste dela momentu bat aurrentzat eta disfrutatzeko momentua dela, lagunekin egoteko momentua, jolasteko momentua eta baita deskonektatzeko momentua dela, ez? Gero ja goi mailan edo erdi mailan ja sartzeanean disfrute hori azkenean askotan ez dago. Ja kompetizioa dago, lehiaketa dago eta garrantzitsuena hain txikia dianean, ba hori, disfrutatzea, ondo pasatzea, kirola egitea, lagunak egitea eta danon artean denbora onba pasatzea. Nik gatuko nintzake eskola kirolakin, indetenakin, ze azkenen helburua da ondo pasatzea eta kirola egitea ere.